Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorriak ikusten zuleok, handik eta hemendik saiora. Urbeleitik tarte honetan gaurkoan daukagu Patxi Zabaleta. Haunizentzat, arras ezaguna izan da, hainbat eta hainbat urteetan eman baitu bizi publikoan hemen Nafarro alde honetan. Ongi etorria, Patxi? Eskerrik asko zuen ere. Bueno, solastuko gara pixkoa zure ibilbideaz, baino lehenik ezaguna etzinen garaietatik abiatuko gara. Ederki. Nor zaran errandugu, baina noiz sortu zinen erran daiteke, non eta noiz? Bai. Leitzan, 1957an, maiatzaren 20an, orain 69 urte dauzkat, bai. Leitzako baserri batean, herriaren alboan dago, baina baserria zen. Eta nongo egiten duzu zure burua? Erdia Leitzakoa eta erdia Iruñekoa, nasketa horretan, esan beharko nuke erdibidekoa naizela, baina Iruñekoa ere sentitzen naiz, hemen eman dut nire bizitzaren denborarik gehiena, baina jatorria ez da inoiz ahazten. Badut liburuxka bat, izena duena Izokiaren jauzia, da hura hasten da esaten, bakoitzak erala umetan jostatu ginen tokikoa. Eta umetako kontuak, zein izan da, zein duzu lehendabiziko oroitzapena? Arrastikia zinenean, lehendabizikoa o lehendabizikotzat jotzen duzuna? Behar bada etxean oinutsik jarri nindutenekoa. Gero, kontatu izan didate askotan, umean nintzenean, iges egiten nuela etxetik eta joaten nintzela herriko beste etxeetara eta horrela, eta gero ibiltzen zirela nire bila. Orduan eta horregatik oinetakoak kendu zizkidaten eta oinutsi jarri eta badakizu kalean herriko eskorrak eta lehen orain baino gehiago izaten ziren eta orduan gelditzen omen nintzen etxean. Eta hori nik gogoan daukat nolabait eta joaten nintzela Torrea izena duen etxe batera, orainan daude egoitza bat eta beste, baina garai batean herriko etxe bat gehiago zen, han bizi zen Maria Dolores Balda, orain hilberria dena, bere ama, bere anaia, eta horrela, eta hori gogoan dut zerbait, izanen da 2 urteko kontua. Eta zertan jostatzen ziren, eta norzi izaten ziren orduan lagunak, eta nola antolatzen zen guzti hori txikitako kontu horiek? Herriko adineko beste umeak, joaten ginen lehendabizi baziren monjen eskola, eta gero maisuaren eskola. Maisua oso gogoan izaten dut, Sebastian Irurtia. Nik uste gizon horrek eragin handia uzten zuela garai hartako beste denetan, mutiko eta mutil guzietan, eta jakina zen maisu bat bakarra Leitzan, eta momentu batean 90 baino ikasle gehiago egon ginen bere eskolan. Beraz, maisu horrek nahi eta nahi ez gogorra izan behar zuen, baina aldi berean, gurekin guztiokin bazuen halako harreman personala, oso gogoan izaten dut maitasun handiz Sebastian Irurtia, bere seme alabak ere Leitzan jarraitu dute, batzuk izan du dira baita ere maisuak eta lagunak ere bai. Pixkoa deskribatu diguzu eskola, pentsatzen dutena erdara zaiko dela? Maisu horrek bazekien euskaraz. Eta gogoan izaten dut, euskaraz erderaz etzekitenekin saiatzen zela ere nolabait gauzak adierazten. Baina atzo bertan nire biloba batekin, ari ginen kontu kontari eta esaten nion. Orduan erderaz hitz egiten zen eta galdetu ziotenean, hori dakit nire aitari entzundakoa. Berandu iritsi zelako mutiko bat galdetu zion maisuak, zergatik etzera garai ez etorri. Eta mutikoak erantzun zion erdi euskeraz, erdi erderaz. Ongi duretzen bazaizu esanen dizut, zergatik iritsi zera berandu. Txoria bisto, arria tirau, hankan pegau, saltoka, sasian entrau, bilatzen denbora pasau. Hori zen, mutikoak erantzun zion, eta zer esan nahi zuen horrek? Mutiko horrek etzekiela ongi erderaz,
baina eskolan gauzak erderaz galdetzen zitzaizkiola. Esate baterako nik gogoan dut, nire adineko bat, ez dut izen emanen, baina nire adinekoa da, nire kintoa garai hartan esaten zen bezala, eta maisuak edakutsi nahi zion zatiketa egiten. Eta galdetzen zio zenbat da, erderaz, hainbesteren erdia. Eta mutikorrek pentsatu ondoren esaten zion erdia. Eta erdia esaten zionean, maisuak galdetzen zion, zer egin duzu? Eta egin diot, beste erdiak kendu, baina erdi hori bazenekien orduan zenbat zen, jakina erdiak kendu gabe nola jakingo nuen erdia zenbat zen esaten erderaz. Bai, egia esan, erderaz ez jakiteak asko mugatzen zuen persona, horregatik baserritarrek askotan esaten ziguten, lehendabizi behintzat erderaz ikasi behar da, bizimoduan norberak bere burua defendatu ahal izateko. Eta soldaduzkatik etortzen ziren batzuk ere horrelakoak esaten zituzten. Erderarekin oso gogorra eta erderaren inposaketarekin oso gogorra eta oso krudela ere izaten zen jokabidea baserriko umeentzat eta euskaldun herrietako jendearentzat. Eskoletakoak eta haur-zaroko oroitzapenak ze koloretan ikusten duzu, zuri beltzean edo koloretan? Ez, koloretan eta oso pozgarriak zaizkit eta oso maitagarriak eta saiatu naiz bakarren batzuk baita ere idazten eta beste batzuk badauzkat idatzi nahiekoak asko, baina ez koloretan eta oso maitagarriak zaizkit bai. Eta haunditzekin zer izan nahi zenuen? Badakizu, 12 urtetan seminariora joan nintzen, eta seminarioan egin nituen 7 urte eta erdi, eta orduan hori ere, esan behar dut, nire borondatez joan nintzela, eta nire borondatez atera nintzela. Eta bai, seminarioko gora berak orain ere biltzen gara, datorren ez dakiten etzi edo, bilduko dira batzuk, nik ez dakit joaterik edukiko dudan oraingoan, baina adiskidetasun hori gordetzen dugu, gure ezberdintasunak ezberdintasun, eta seminarioko gauzak ere gogoan izaten ditut, eta gogoratzen ditut baita ere maitasunez. Naiz eta seminarioko bizimodua bere gogortasun puntu batekoa bazen, 12 urte betetzear geundenean, Iruñera etorri, eta Iruñera etortzen ginenotan nik ordurako erderaz banekien, eta banekien ongi gainera. Besteak beste, ingresoa eta batxilerko 2 urte eginak nituelako. Baina izaten ziren erderaz etzekitenak, eta erderaz ikasteko urte bete eman behar izaten zutenak, oraingo Kaidoseko atzeko aldean dagoen monja etxe batean. Leitzako batzuk igarotzen zuten urtebete erderaz ikasten gero seminariora sartzeko. Eta nola izan zen seminario? Eta zer nahi dut, garai harretan eskoletarat joaten ziren, nola baitere? Bai, fraileak eta paisak eta mutiko bila, bai. Eta batzuk joaten ziren Arantzazura, beste batzuk joaten ziren beste fraile klase batera. Nik familia nituen, bazen Amona zenaren anai bat, Ignacio Lizarraga, apaize izan dua, eta aitaren anai bat, nire izen berekoa, baita ere Paco Zabaleta, edo Patxi Zabaleta, Francisco Zabaleta, apaize izan dua, Ameriketan zen ordurako, 40 urte pasa zituen Ameriketan, familian genuzkan, apaizak, eta baita ere auzoan, zeren gure etxea Elizaren ondoan dago, eta Elizaren beste aldean, apaizaren etxea zegoen, eta horrek harreman berezi bat ere sortzen zuen, eta sentidu horretan nire zalantzak izan du nituen hasieratik. Eta hori, 19 urtetan, pixkanaka erabaki nuen ateratzea. Bokazioa, baita ere, batzutan bokazioa, beste batzutan baita ere ikasketak egiteko modua izaten zen gara seminarioa. Bai, nire kasuan etzen horrela izan du, zeren esan bezala, batxilerrean bi kurso eginak nituen. Lehendabiziko kursoan ikasketak egiten genituen Leitzako eskolan, esandako maisuarekin, Sebastian Irurtiarekin, eta esaminak egitera etortzen ginen institutora, Iruñeko institutora. Orain Gurutzen Parantzan dagoen instituto horretara berera.
lehendabiziko kursoan atera nituen denak eta suspenditu nuen marrazketa, dibujoa. Beti dibujoatzeko ez naiz, gaitasun gutxikoa izan du naiz. Eta hori atera nuen septiembrean, bigarrenean berriz, suspenditu nuen orduan esaten zitzaiona hizketa normalean, elkarrizketa normalean, falangea, eta gero tekstuetan izena zuena Formación del Espíritu Nacional. Hori suspenditu genuen Leitzako lau ginen, batxilerra egiten genuenak. Eta gero ez dut sekulan aprobatu izan du. Gero seminariora sartu nintzen, da gero preuniversitario egin genuen, eta gero filosofia alde batetik, eta zuzenbidea bestetik. Hori da, bokazio edo ala berre ze ikasketa burutu zinituen, o egin zinituen? Ikasketa bi horiek, bata zuzenbidea, derecho, eta bestea filosofia. Filosofian erabili nituen, seminarioan ikasitako gaiak, Erroman egin nuen lizentziatura, gero komplemento bat Valentzian egin behar izaten zen, baina filosofiako lizentziatura berez, Erromako unibertsitate batekoa izan du atera nuen, etan egin nuen latinez tesis bat, euskal hitz bat gai bezala hartuta. Euskal hitz hori da dena. Eta dena hitza hartuta egin nuen presokratikoen, Sokrates baino lehenagoko filosofoen terminologiari buruzko ikerketa bat. Eta ikerketa horretan zer aztertzen zen, oso labur esango dut, bestela aspertuko lirateke entzuleak. Hain zuzen ere, badena, edo erderaz esaten dena latinez ens, griegoz toon, frantzesez letre, erderaz el ser, badena horrek zer hitza, zer terminologia, zer izenak eduki beharko lituzkeen filosofian erabili gabeko hizkuntza batean, euskaran alegia, eta nik uste dut izan beharko lukela badena, naiz eta gero izakia eta olakoak ere erabiltzen diren eta onartuak dauden. Eta badena, eta hortatikan atera ditut gero, nire novela batean, sartu nuen horren esaera bat, badena dena da, tesis horretan dagoen nolabait esateko ikerketa horren ondorioetako bat. Badena dena da, edo badena izaten ari da. Oso bitxia da, askotan filosofiaren beraren hiztegia edo lexikoa aztertzea, eta hori da egin nuena. Nola bizi izan zenuen gazte garaia? Orain ematen du erabat irakurketa eta ikasketatara burutua, edo baita ere aisialdi eta horrelako astialdiak eta astintzen zintuen baita ere. Gazte garaia, nola bizi izan zenuen? Behar baino harreman gutxiago izan du nituen askotan, naiz eta ikasketa hauek zirela medio, eta horrela, Erromara joaten ginen, Valentziara joaten ginen, eta ibili ginen zerbait handik onera eta mendikara, baina askotan politikaren grina zela, ikasketak zirela, gero irakaskuntza zela, euskararen irakaskuntzan aritu nintzen ikaslean nintzen bitartean, Arturo Kampionen sorreran, han egondu ginen, eta guzti horrek denbora kentzen zigun alde batetik, baina beste alde batetik harreman batzuk ere ematen zizkigun, eta mundu horretako jendea ezagutu nuen, harremanak horregin dituen, eta hor bizi izan du naiz. Ez daukat inolako damurik esate baterako izandako gaztaroaz eta izandako lehendabiziko bizitzako zati horretaz. Seguru aski berriro egin behar banu antzeko egingo nuke. Gaztetan rebeldia izan ziren? Ez hainbeste. Behar bada hitzez gehiago izatez baino, badakizu. Batzuetan hitzez edo hitza erabiltzeko joera dugunok izaten gera hitzez nolabait esateko rebeldeagoak edo iraultzaileagoak gero izatez garena baino. Eta hori horrela da, eta nire kasuan hitzez han eta hemen ibili izan du naiz
arazoen tartean sartu izan du naiz, arazo askotan ikusi dut nire burua, baina gero personalki besteak bezala txukoa. Etxetik kanpo arras gazterik bizitzen hasi zinen, o ze adinekin hasi zinen bizko etxetik? 12 urterekin ikasketak egitera seminariora etorri arte, etxean bizi nintzen, eta geroztik oporretan, udaldian eta eguberrietan eta udaberrian edo aste santuan joaten ginen etxera eta horrela, baina hortik aurrera ja beste bizimodu bat egiten hasten zara, eta harremana izan du nuen nire gurasoekin, eta harreman ona, eta gainera gurasoetaz eta etxeko guzietaz pozik eta arro sentitzen naiz, eta beren oroitzapen oso maitagarria zait, baina nire bizimodua egiten gutxi gora bera 12 urtetik gora beste ibilbide bat egiten hasi nintzen. Nomada, ibiltaria sentitu zara, edo lekuari atxikitua? Atxikitua gehiago, ibiltaria baino. Ez naiz, esate baterako, ni ez naiz Ameriketan izan du, eta hori osaba bat edukirik hainbeste urtetan, eta beste amaren anai bat ere Uruguayen bizitu zen, hainbeste denbora, familiako batzukan genituen da, alde ere Ameriketara ez ailegatu izana, ez iritsi izana, nire ustez muga bat da, behar bada hor, ez naiz behar bezein ausarta izan du, edo nire zaletasunek edo egin beharrek beti ukitu nute atxikitua tokiari, eta agian horretan, berriro egin behar bandu nire bizitzako ibilbidea gehiago bidaiatuko nuke. Abentura bizko bat sartuko zenuke? Ez dakit, abentura gian ez naizelako oso abentura zalea, baina bidaiatu gehiago bai. Bizia eta lana nola uztartzen duzu? Lana bizitzeko edo bizi lanerako? Egia esan lanean bizi naiz eta hori galdetzen didatunean, nik lanarekin atsegin handiak hartu ditut, eta nire lana atsegina dut, eta orain nire lanean segitzen dut. Abokatu bezala lana egiten dut egunero, gaur ere egin dut, onera etorri aurretik, eta segitzen dut baita ere bazterretik, saietxetik, baina politikan ere pixka bat, eta segitzen dut baita ere idazkaritzan eta euskaltzaindian. Beraz, gustoko duzu egiten duzun lana, egiten duzun jarduna? Lan horiek guztiak gustokoak ditut, eta beti zerbait falta baldin bazait, denbora falta zait. Adina ezinera joan bezala, zu uste duzu, bizitzako ikuspegia aldatzen joaten dira? Ez asko, nik ikusten dudala orain ere, nik ditut orain beti izan ditudan ideia beretsuak, pentsatzen dut berdintxu, ez dut esan nahi horrekin autokritika ez denik egin behar dela uste dut, gauza batzuetan hutsegiteak egin ditut, baina hutsegiteak izan du dira. Pentsakera eta baloreak, euskaltzalea, abertzalea, ezkerreko baloren defendatzailea, guztiaren gainetik berdintasunaren eta demokraziaren aldekoa, ideiak beti berdinak ditut, eta berdintsuak beti ere. Horrek ez du esan nahi, beti ez dut uste asmatu dudanik, askotan uste dut hutsegin dudala politikan, hutsegin dut baita ere erabaki batzuetan, laneko gora beran, gure ofizioan, abogaduzko ofizioan, hutsegiteak oso maiz egiten dira, ez delako nolabait esateko burnia edo zura edo harria landu behar duguna eskuekin, baizikan harremanak, ideiak eta horrelako gauzak dira, eta orduan huts egiten dugu batzuetan. Euskaltzaindian ere zaitugu, noiztik eta nola ikusten duzu hor? Zarrenetakoa naiz, 86tik. Hiru dira ni baino lehenago sartuak. Bata gazteagoa da, Salaburu, baina ni baino hilabete batzuk lehenago sartu zen. Baina aspaldidanik eta orain denbora gehiago ematen diot, bilera guzietara joaten naiz azkeneko urte hauetan, eta hor uste dut egiten ari geran lana askotan ez da ikusten,
baina uste dut garrantzitsua dela eta beste batzuen iritziaren edo irizpidearen aurka uste dut oraindik asko dagoela egiteko, baina egindakoa izugarrizkoa da, bai. Euskararen batasunari buruz, euskarak nahita nahi ez, euskalkiak errespetatuz, toki bakoitzetako hizketa modua onartuz, baina tokirako onartuz, jakin behar da, Euskal Herria, dugun herri txiki hau, ez delako handia, jendearen kopuruari dagokionez, euskal hiztunei dagokionez, 1.400.000, 1.500.000, entzuten gaituztenak pixka bat gehiago, erabiltzen dutenak agian pixka bat gutxiago, hor gaude, eta hor nahita nahi ez batasun bat behar da. Zergatik, hemen komunikabide batean gaude, baina komunikabideak daudelako, eta baita ere eskolak daudelako, eta baita ere ikerketa dagoelako, eta baita ere gaur egun txio bat egiten duzunean telefonotik edo sartzen zeranean Facebookean, ez duzulako hitz egiten herrikoekin bakarrik, eta hizkuntza da tresna bat, herrikoekin hitz egiteko behar dena, baina baita ere beste herrietakoekin. Esate baterako, eta ukituko dut halako puntu samin samar bat, baina egin behar baldin bada Nafarroa oinez Nafarroako herri batean, ez da herri horretarako egiten, baizik batez ere herri horretakoek beste herrietakoekin harremana izan dezaten. Eta horregatikan horrerako bilatzen diren leloak, mezuak, edukiak pentsatu behar dira beste horiek ere gogoan hartuz. Orain pasatuko gara, bigarren atalera, bertan Patxi Zabaleta, beste honez gauzan artean politikari bezala bizi publikoan pixkoat ezaguna zara, baita ere noski abogatu bezala, eta baita ere Euskaltzaindiko partaide bezala, baina gehien bat politikari lotu zaitzu hainbat urtetan. Nola sortu zen zutan gogoa, grina, politikan sartzeko buru beran? Grina eta asmoa gazte-dandik eta nolabait esango nuke berezkoa izan dudala, eta nire horrekin esnaratu nintzen esan ohi den bezala. Eta grina horrek ez du uzten, orain ere, egunero, irakurtzen ditut albadut 4 edo 5 egunkari, eta hori izaten da nire lehendabiziko egitekoa, eta gainera, horrekin pozten naiz, sufritzen dut, eta batzuetan egiten diren gauzak deitoratzen ditut, beste batzuetan ontzat ematen ditut, eta beste batzuetan ez. Hori egunerokoa da. Eta horrekin sortu nintzen, eta horretan aritu naiz, edo ibili naiz, urte eta urte askotan. Orain gutxiago, orain askoz ere gutxiago, esanen nuke ez bigarren mailan, baizikan 3. edo 4. nagoela, zeren politikan lehia da, politika berez lehia bat da, halako borroka bat bezala, naiz eta indarkeriarik gabe egin behar den, baina lehia. Eta lehia horretan, bigarren mailara jesten zeranean, berehala, 4. aurkitzen zera, hori da, niri gertatzen zaidana, ez da. Baina, kezka edo grina edo ikusmina hori mantentzen da, eta orain ere horrela da. Hasiera, galdetu didazun moduan, hasiera, nik badakit 12 urterekin seminariora joan nintzenean, eta lehenago beti horren kezka eta horren grina egunerokoa izaten nuen. Eta horrek ematen dizkizu pozak eta baita ere atsekabeak. Hasierak, beraz, nola izan ziren? Frankoren garaiak ziren, eta Frankoren garaiaietan egiten genuen algenuena politikaren saietxetan, kulturako gora beratan, lehenago aipatu dut Euskal irakaskuntzaren hasieraietan deitzen ziren gau eskolak, Euskalgintzako zeregin horretan gau eskolaietan, eta baita ere unibertsitateko garaia etorri zenean zerbait alako oposaketa sindikala egiten,
Horregatikan ere egondu ginen txilotuta pare bat aldiz, unibertsitate pribatuan. Geroztik gainera gauza horiek moztu zituzten, baina garai hartan izan du ziren ere kanporaketak, esate baterako Ferrer, orduan jesuita zen, gero ibili zen Donostiako herri irratian, eginen, hemen zegoen ikasle bezala, eta denbora guztiaietan. Gero, 60ko azkeneko hamarkadetan, 68, 69, hasi ginen EAS izena zuen, hasi nintzeni beste batzuekin batera, jakina. EAS izena zuen partidu batean, EAS bihurtu zen EJAS, iparraldeko JAS alderdiarekin bat eginda, gero EJAS bihurtuko zen handikan 4 edo 5 urtera hasi partidua, eta hori izan dudan nire ibilbidea. EJAS ginela, ere egondu nintzen kartzelan egun batzuetan, eta kartzeleratu ninduen epailea, gero askotan berarekin tokatu izan duzitzaidan lan egitea, Rodríguez Ferrero izenekoa, eta lagunak ere egin ginen, laguna izan daiteken maila batean, ezta, laneko kontu horietan, eta beti gustoko izaten nuen berari aipatzea zuk eduki ninduzun preso egun batzuetan, da bat eta beste, eta berak esaten zian ez gogoratu horrelakorik, eta badakizu erdi txantxa giroan. Baina, bai, hasiera hartan, frankismoan kontrako politika egitea oso zaila zen. Beti ere gogoratuko dut, frankismoaren kontrako garai eta giro haietan, esate baterako, biltzen ginen 14 edo 16 alderdi eta mugimendu zerbait antolatzeko, protesta bat, Burgosko epaiketa zelako, adibidez. Edo Aberri eguna zetorrelako, edo Maiatzaren lehena zetorrelako. Eta ni lekukoa naiz, eta ni bezala beste nire adineko batzuk, garaiaietan, Iruñeko mundu txikian gertatzen zen hartaz, eta esan dut, orain idatzi berri dugun liburu batean ere, garai hartan alderdi sozialista, orain hainbestetan aipatzen dena, ez zegoen. Iruñeko bilkuretan esaten zen unidades de acción deitzen zitzaien erderazko hitzorrekin, alegia elkarketa bat helburu baterako, eginkizun baterako elkarketa bat. Eta deitzen ziren, da etortzen ziren, 3 edo 4 talde maoista, beste 3 edo 4 talde troskista, gero zeuden komunista ortodoxoak, komunismo ortodoxoaren eszizioak ere, eta gero zeuden alderdi sozialista, barnekoa, gero PSP bihurtu zena, eta bazeuden ere demokrazia kristaueko hasierako batzuk, alderdi jeltzailea etortzen zen Aberri eguna prestatu behar zenean, baina ez Maiatzaren lehena prestatu behar zenean, bakoitzak bazituen bere ezaugarriak, ezta? Eta gero, hori, erreformaren eta austuraren tarteko frankismoaren azkeneko urteetan, da erreformaren lehendabizikoetan etorri zirenean, beste indar berriak ere agertu ziren, eta beste indar berri horietan, egile berriak ere, eragile berriak ere bai. Baina frankismoaren garaietan esaten dut, 3 edo 4 talde abertzale, beste 3 edo 4 talde maoista, beste 3 edo 4 talde troskista, beste komunista ortodoxoak eta bat eta beste, horiek ginen, mugitzen ginenak zerbait, ez zegoen besterik. Eta 78koa, pixkat igual atzera xo joan ez, 73 baino, 78ko maiatzak izan zuen ondoriorik hemen, edo Parizkoa dio, bat ez ere... Bai, izan duzuen, bai. Ura, nire ustez, aztertu dute askok eta aztertzen ari dira ere orain, baina ark aldatu zituen, gero, Berlingo arresiaren eroriera, edo paretaren eroriera, edo botaketa. Horrek aldatu zituen bezala beste gauza batzuk, ark ere aldatu zituen, eta hemen eragina izan duzuen. Eragina lehendabizi intelektuala, alegia ideien mundukoa. Gero eragin hori bihurtzen da baita ere jardunekoa, ariketakoa, akziokoa,
eta bai, aldatzen dira eragileak, aldatzen dira azterketak, aldatzen dira baita ere norabideak. Eta nik gogoan izan dut baita ere Parisko maiatzaren eragina eta gero Burgosko epaiketen eraginak guzti horrek utzi zuen garbi beste gauza guztiek baino gehiago frankismoak ez zuela iraunen bere horretan. Eta gezurra badirudi ere horreri beste estanda edo beste bulkaera bat eman ziona, bultzada bat eman ziona izan duzen Portugalko aldaketa. Portugalko aldaketa, Franco hil baino pixka bat lehenagokoa, urtebete lehenagokoa, horrek ja utzi zuen oso garbi Arias Navarro eta frankismoaren garaieko azkeneko aleginaiek bere horretan erregimena mantentzearenak ez zutela balioko. Baina horretaz ez ginen bakarrik frankismoaren kontrakoako hartu, baita ere barrukoak. Eta orduan barrukoak egin zutena zen gato pardoaren lelo ezagunura jarraituz, alda dezagun itxura barnekoa bertan berdin dadin. Eta hori lortu zuten, erreformak hori lortu zuen zeren, eta erreformak lortu zuena da frankismoko egitura sozioekonomiko nagusiak berdin jarraitzea. Aldatu ziren egitura politikoak, baina ez sozioekonomikoak. Eta horiek jarraitu dute. Eta horiek ez bakarrik jarraitu dute, baizik agindu dute eta agintzen dute neurri handi batean. Hori zen, ja, Frankoren hortan? Bai, Franco hilda ondoreko urte guzti horiek. 70 urte guzti horiek. Hor, nolabait ere, baita ere ja erran dezagun, abertzaletasuna, ja pixkoa zatitua aurkitzen zenez, gutienez erran dezagun bi zati handitan. Zuk nola gogoratzen duzu pixkoat, etaren sorrera, gero alde batetik hor PNU egongo litzateke, eta beste aldetik ezker abertzalearen sorrera, hor ere parte izan zinen egin batean behintzat. Herri batasunaren sorrera. Orduan, aipatu diguzu, nola izan zen prozesu hori? Prozesu hori oso luzea da, baina laburtzen saiatzeagatik esango dut, aipatu behar direla, bai, frankismoaren kontra, ez bakarrik, eta beste batzuk ere, erabili zuten gainera indarra, gerra ondoren galditu ziren gerrilariak iraun zuten 20 gehiago urte, mendietan, eta bat eta beste. Eta gero, etaren sorrerak horreri eman zion beste neurri eta maila bat. Baina, etaren helburuak ziren, ezker abertzalearenak, abertzaletasunarenak bai, baina gainera ezkerreko mezuekin. Momentu batean izaten dira ezkerreko eduki hoiei buruz izaten da eztabaida sakon bat, eta eztabaida horretan esate baterako Txillardegi eta beste batzuk, Benito del Valle eta beste batzuk, agertzen dira ez marxista-leninista bezala. Nik uste dut, hori ulertu behar dela, ez marxista-leninista ortodoxo bezala, ortodoxiaren kontra bezala. Beste batzuk jarraitzen dute lelo hoiekin. Horiek denak izaten dira, izan du ziren, eztabaida luzeak urte askotan zehar, asanblada askotan zehar, gertatu zirena. Baina, frankismoaren azkeneko urteetan oso garbi zegoen lehia politikoa zetorrela. Eta lehia politiko horretarako batzuk behintzat pentsatzen genuen sortu behar zirela egitura politiko soilak, eta hori izan duzen, lehen aipatu dudan, Sejas, Hasi, eta ondoren etorri ziren zer guztiak. Eta horiekin guztiekin 77ko hauteskunden ondoren, eta beste alderdi batzuk, beste iturri batetik sortuak ziren, ESB, gutxi gora bera ELAaren batzuetatik sortua, SI, zeuden beste batzuk ere, eta guzti horiekin momentu batean egiten da Alsasuko maila. Alsasuko maila da 77-18ko zubi horietan gertatzen dena. Alsasuko maila bihurtzen da hilabete batzuk beranduago herri batasuna. Herri batasuna beraz sortu zen politika egiteko. Naiz eta gero etaren gorabera konpondu gabe gelditu zen,
etzen konpondu erreformaren garaietan eta hausturarik etzen izan du, gelditu ginen ezker abertzalekook erreformaren kontrako eta hausturaren aldeko bakarrak edo azkenekoak bezala, nire ustez hor autokritika bat ere egin behar du ezker abertzaleak oro har, erakundetatik kanpoan gelditzea, gainera norberaren borondatez, hori hutsegite larria izan duzen, urte asko kosta da hori bere honetara ekartzea, 80ko urteak arte etzen hori normalizatzea konsegitu, eta gero bakegintzan ere eman behar ziren, eman beharreko pausoak, eta hori dena izan du da urte luzeetako gora bera. Ni egondu nintzen Alsasuko mailaren hasiera haietan. Alsasuko mailaren bazkaria egin zen Alsasuko geltokiko errestaurantean, jatetxean, eta hanginen, esango nituzke izenak eta guzi. Baina han zegoen, esandako alderdi horietatik, SB-tik zeuden Iñaki Aldekoa eta besteren bat, okorrez, ANV-tik zeuden Valentixola gaiztua eta Josu Osteriz. Eiatik zeuden Onaindia eta Vicente Serranoizko. Eta Ejasetik geunden beste pare bat. Beti ere esango dut, Eiak utzi egin zuen Alsasuko maila, bere barruan Bandresek ez zuelako onartu bide hori, orduan sortu ziren bi hildo bezala, Euskadiko Ezkerra eta Herri Batasuna. Eta jakina urteetako historiari naiz esaten elkarrizketa baten, ezta? Baina bai, horri bili ginen, algenuen egin genuen, eta gauza askotan uste dut, ez genuela asmatu, horregatikan, naiz eta egin behar zenaz, ados nagoen, zer egin behar zen argi eta garbi ikusten dut, eta uste dut ikusten nuela orduan ere, baina ez genuen gauza guztietan asmatu, autokritika ere egin behar da. Garaiaketan, aldaketaren garaiak, iraultza, jende gazteak nolabaiteri iraultza bana izuen, frankismotik ateratzeko horretan. Zure ustez, belaunaldi hori, erran dezagun, iraultza galdu egin zen? Bai, iraultzak galdu egiten dira askotan, eta iraultza irabazten dutenak dira zalantzarik gabe protagonismoa herritarrek daukaten iraultza haiek. Eta iraultzak badira, esate baterako, 20. mendeko iraultzarik handiena da, ez dago inolako zalantzarik, lehendabizi izan duzen esklabitudeak kentzea, gero sufragismoa, baina azkenean gizon eta emakumeen arteko berdintasuna. Eta horretaz gainera, zalantzarik gabe badaude beste iraultza asko orain gertatzen ari direnak eta ohartzen ez geranak komunikabideetan. Komunikabide berriena da gizarteko iraultza oso bat, baina iraultza bere definizio politikoekin agintea hartu eta agintearen bitartez egitura ekonomikoak aldatu eta egitura ekonomiko horiek aginte politikoaren esku jarri, hori neurri handi batean ez da lortu eta ez dirudi lorgarria bere termino guztietan. Baina, iraultzaren ezaugarriak zein ziren, batez ere bi. Bata zen egitura ekonomikoak aginte politikoaren esku jartzea eta aginte politiko horretaz herritarrak edo langileak jabetzea. Eta bigarrena, ekonomiaren planifikazioa. Eta ekonomiaren planifikazioa orain inoiz baino handiagoa da. Europar Batasuna, sentidu horretan, inoiz baino planifikazio handiagokoa da. Europar Batasunean, garai bateko Sovietar Batasunean baino, planifikazio zehatzagoa dago. Orain hemen ez dezake esnebei bat jarri inork ez baldin badu Bruselasko baimenik. Hemen ez dezake edozein gauza erein bere baratzean.
eta baratza eta behia, esne behia esaten ditut, industriaren arloan ez sartzeagatik, hor askoz ere planifikazio handiagoa delako, eta baita ere irakaskuntzatan, eta ikerkuntzatan, eta beste gauza guztietan. Beraz, planifikazioa etorri da, baina egitura eta tresneria ekonomiako horren jabetza, agintarien eskuetan jartzea, hori ez dago aitzitik, hori nazioarteko eragile batzuen eskuetan dago, eta egunero ikusten ditugu baita ere dauden konponezineko arazoak. Esate baterako, onera etortzen da funts saio bat edo fondo buitre bat, erosten du fabrika bat, eta egiten du gero, berak nahi duena bere helburu espekulatiboei begira. Hori soluzionatu gabe dagoen gauza da. Baina iraultzaz galdetu didazu, eta iraultzaren kontzeptua bera, nire ustez, garai bateko Frantziako maiatzaren, 78ko maiatzaren ikuspegiak maigainean jarri, eta aztertu beharreko kontzeptua da, kontzeptu maitagarria alde batetik, eta are gehiago orain Fidel Castro eta hilden honetan egune gaurkotua dagoen eztabaida eta kezka da. Beraz, nolabait ere ekonomiak ideologiari irabazi dio eta bide batez... Ez osotara, ez osotara. Nik uste dut ekonomiak baldintzatzen du gizartearen bilakaera, evoluzioa. Baina ekonomia azkenean instrumentala da eta ez da inoiz egonen helburu guzien gainetik. Ejemplorik politena da, orain bertan, kezka eta beldurra eta harridura sortzen dituen Trump jauna. Trump jaunaren baitan zer da lehendabizi? Helburu ekonomikoak? Nik esango nuke ez, da bere agindu nahia gainditu zaiona bere helburu ekonomikoi ere. Erabiliko du agintea bere irabaziak handiagoak egiteko, edo bere irabazien bitartez lortu du agintaritza. Nik uste dut bigarrena. Eta bestaldetik Europan agintzen duen arran daiteke lobby ekonomikoak direla? Zalantzarik gabe. Europaren nik uste dut gabeziarik saminena eta samingarriena da, esate baterako egun hauetako berriak aztertuz, Greziako gobernuari nolabait esateako belarritik tiratu izana, igo nahi dituelako pixka bat pentsioak daukan bere aurrekontuen tekin batekin edo. Eta esaten diote ez, lehendabizi zorrak ordaindu behar dituzu. Europak balio behar baldin badu eta gizaki europearrarentzat etorkizuna irudikatu behar baldin badu, izan beharko luke bermatuz, garantizatuz, Greziako herritarrak pentsioak eskuratzeko edo kobratzeko zailtasunak izan du dituztenean bermea emanez. Eta hori egin beharrean jokatzen du guztiz kontra. Oso ekonomilari txarrak dira, beltzez jantzita etortzen diren horiek. Ekonomilari txarrak dira, ez bakarrik politikari txarrak, eta ez bakarrik berenkoia, baizik oso txarrak ekonomilari bezala. Europak bermatu behar ditu baldintza ekonomikoak. Eta ez baldin baditu horiek bermatzen, baldintza ekonomikoak, batez ere behartxuen entzat, eta ez baldin baditu horiek bermatzen, galdera da, zertarako nahi dugu Europa bat merkatarien baldintzak bermatzen dituena, baina jende pobrearen baldintzak bermatzen ez dituena. Eta hori, zalantzarik gabe, maigainean dagoen galdera da, Brexitek sortutako arazoak baino askoz ere sakonagoa. Eta horrek zer agindu, bai Estatu Espainiarrean, bai Euskal Herrian, Nafarroan, Europatik ezin gaitezke atera Europan gaudelako. Europearrakara eta ez da inor gu baino europearragoa. Baina guk behar dugun Europa eta nahi dugun Europak
bermatu behar ditu baita ere eskubide sozialak. Hori ezinbestekoa da, eta hori helburu bezala aitortu behar da eta mantendu behar da. Europak bermatzen baldin baditu merkatarien eta merkaduko kompetentziaren arauak esate baterako, hori baino lehenago edo horrekin batera, baita ere bermatu behar ditu eskubide sozialak, politika sozial guztiak, eta hori bermatzen ez duen bitartean ez dago zereginik. Eta esate baterako, erreskatea deitzen den esaldi hori, esaldi famos hori. Zer da erreskatea? Erreskatean azkenean ematen dute dirua enpresa horrek ez dezan porrot egin, edo beste enpresa hark ez dezan egin, edo estatuak bere hartzeko dunei, bere dirua zordien haiei, dirua itzuli ahal izan dezaien, baina erreskatea ez da Greziak bere pensionistei dirua ordaintzeko edo Irlandak bere pensionistei ordaintzeko, baizik eta Greziak bere zorrak ordaintzeko. Hori ez da aski. Europak hori baino askoz ere gehiago behar du, eta hori bakarrik horrela izatea defendatzen dutenak ez dira Europa zaleak, baizikan poltsiko zaleak. Pixkoa da aipatu duzu, ja orain politika zuretzat laugarren mailan dagoela. Bai, bigarrenean jarri nintzen da laugarrenera. Baina egindako ibilbidearen barruko sensazio eta valorazioa zein izan da, zuk egin duzun ibilbidearen? Nik uste dut kontribuitu dugula Nafarroan Euskal Abertzalegoak toki zabal bat izan dezan. Gogoan izan behar da, 70ko urte haietan hasi ginenean politikan, esan nahi dut ez ni bakarrik, beste batzuk ere bai, abertzalegoa oso gutxieneko batzuen zera da, indar politikoa zen, ez dago gogoratu besterik, errepublikan ez zuen diputadurik ateratzen, bakarrik izan duzen diputadu bat errepublikakoan abertzalea Nafarroan, eta izan duzen gainera, hain zuzen ere, Jose Antonio Agirre, gero lehendakaria izango zena. Irujo, diputatu ateratzen, baina Gipuzkoatik. Eta horrek denak esan nahi du, hemen aurrera pausa handiak eman direla. Baina baita ere, egin dira okerrak eta atzerakadak. Eta ez aspaldi orain ere, azkeneko aldietan kongresura diputatu abertzalerik ez bidali ahal izana, hori okerra da eta hori utsegitea bat, utsegite handia gainera. Orain aldaketa, erakundetakoen aldaketa sakona eman da, baina aldaketan protagonista herritarrak dira. Eta hori ez da ahaztu behar, eta horrek esegitzen du, horrek beharrezkoa du, berezkoa du gainera, ez mugatzea aldaketa erakundeetako jokaerari. Eta horrek begirada bat beharrezkoa du komunikabideetara, leia sindikalera, leia gizarteko leiara eta beste hainbat arlora. Nik uste dut gure urte guzi horietan, lau hamarkada horietan, abertzalegoa eraman dugula maila batera eta maila horreri eusteko behar direla ere batzuetan betetzen ez diren arauak bete. Beti ere, Nafarroan indartu dena azken hamarkada hauetan bere gorabehera guziekin, izan du da Euskal Abertzalegoa. Hemengo ni sentitzen naiz Nafarroako Euskal Abertzalea. Eta horrek ez du esan nahi zehartasuna edo transversalitatea, eta hitz hori nik uste dut erabiltzen hasi nintzela beste inor baino lehenago, transversalitatea ez du danik aipatzen, baina ni naizena izanez. Nik ez dut utziko Euskal Abertzalea izatez. Eta ikuspegi horretatikan aintzat hartzen ditut ez direnak abertzaleak eta ez direnak euskaltzaleak. Eta gainera errespetatzen ditut, berak ni errespetatzeko exigituz baita ere, baina ni naizena izatez utzi gabe. Berdin egingo zenuke, atzera egin behar edo zerbait aldatuko zenuke? Nik uste dut hutsegiteak egin ditu dela aitortzen dut, eta hutsegite horiek ez dira bat, baizikan asko, urte askotan hutsegite asko egiten direlako, ez da? Baina
helburuak eta jokabideak berdintsuak egingo nituzke berriro ere. Sartuko nintzateke Nafarroa Bai bezalako erakunde bat sortzen, zalantzarik gabe. Eta Nafarroa Bai izan beharko lituzke helburu zehatz batzuk, bai, bat izango litzateke kongresuan ordezkaritza izatea, esate baterako orain abertzaleok ez daukaguna, eta niri izugarrizko mina ematen dit. Nafarroa Bai sortu behar genuenean, ohartu ginen, Aralarreko 24.000 bozka atera zituela hauteskunde foraletan, eta EAPNV atera zituztela 23, 24 eta 23, 57, horrek ematen zuen diputadua ateratzeko. Eta atera zen 60.000 botorekin. Jakina, gero baita ere batzarrek babesa eman zion, zabaltxako, baina hor zeuden boto horien bitartez. Hori egingo genuke berriro, dudarik gabe. Eta Nafarroa Baik zer izan beharko luke? Izan beharko luke zehartasun horretan oinarritua, edo ez, edo soilik abertzalea, baina zalantzarik gabe abertzalea bai. Eta zalantzarik gabe ezkerrekoa baita ere. Eta zalantzarik gabe Nafarroako defentsan inork aurrera hartuko ez diona baita ere, zeren eta azkenean abertzaletasuna nafarzaleagoa da beste inor baino. Nafarroari eskumenak kendu dizkiona Madrile izan du da beti, eta da orain ere. Eta Nafarroaren arerioa edo kontrarioa edo etsaia Madridko zentralismoa da, soilik Madridko zentralismoa, eta oraingo navarrista hauek, UPN eta dabiltzen hauek, hori ez dute ulertzen, baina ezin dute ukatu. Hori horrela da, Nafarroari eskumenak kendu dizkiona, Madridko zentralismoa da. Ez Gipuzkoa, ez Bizkaia, ez beste herrialde euskaldunak, horiek ez diote segulan ezer kendu baizik eman. Eta Nafarroaren etsaia Madridko zentralismoan dago. Hori gutxiago ikusten da orain, nire ustez hori txarrez, baina hori ere eztabaidagarria da. Joan den legealdian, oraindikan gu parlamentuan geundenean, 26 epaiketa izan du ziren Nafarroaren eta Estatuaren artean epaitegi konstituzionalean. Oraingo legealdian ez dago. Hori kasualidadea da. Politikan kasualidadea gutxi izaten dira. Ez da kasualidadea. Baina txarra da, baditu alde onak eta alde txarrak. Alde guziak ditu, baina adierazgarria da. Oso adierazgarria da. Eta oso adierazgarria da berriro ere abertzaleok maigainan jarri behar dugula irizpide hau. Inor ez da Nafarroaren zaleagoa eta defentsoreagoa eta zaintzaileagoa gu Euskal Abertzaleok baino. Hemengo navarrista euskaltzaleak ez direnak ez dute Nafarroa defendatzen. Nafarroaren arerioa edo kontrarioa baizik. Eta Nafarroaren kontrarioa Madridko zentralismoa da. Orain zei proiektuetan zabiltza? Orain egia esateko, euskaltzaindiari denbora gehiago ematen diotala esan dizut, baita ere idazteari denbora gehiago ematen diot, badauzkat ezin bukatuz, hainbeste eta hainbeste lan eta liburu eta olakoak, aurten argitaratu ditut bat nik idatzia, uzten badidazu izena ematen propaganda pixko bat egingo diot, Harri Aroko Hari Maizutua, novela bat da, novela utza, literaturako novela, badu bere mezua, baina hori besterik da. Eta gero parte hartu dut, beste liburu batean, beste bi idazlerekin batera, Tres Tristes Trileros, hori politikako liburu bata, eta baina badauzkat bukatu gabeak lan pilo bat. Horretaz gainera, esan dizut, lanean jarraitzen dudala, nire ofizioan, eta hori da nire bizi modua. Eta nola aurreikusten duzu, etorkizuna? Etorkizuna beti ikusi behar da, nire ustez, baikortasunez, optimismoz, eta nik ere horrela ikusten dut. Uste dut zailtasunak badatozela, uste dut behar bada, esaten den aldaketa edo kanbioak ikusiko dituela garai zailak, zailtasunak, baina hori bizimoduari eta politikari berezkoa zaio. Tesis baten ondorean antitesisa etortzen da, eta hori berezkoa da, eta etorriko da. Eta gainera, askotan ez da etortzen kontrarioaren alegin eta merituengatik, baizik norberaren hutsegite eta hankasartzeengatik. Baina gero etorriko dira ere berrikuntzak eta etorriko dira beste aldaketak. Aldaketaren
protagonista herritarrak dira, eta herritarrak aldaketa egiten ari dira aspaldidanik, orain nabari da gehiago, etorriko dira denbora zailak, baina etorriko dira ere berriak. Hora, hirugarren atal batera pasatuko gara, eta hor bizkoat ere, galdera motxo batzuk hementxe bestatua ditugu. Gizartearekin konprometitu behar da? Zerekin? Gizartearekin konprometitu. Zalantzarik gabe. Persona gizarteko kidea da. Hori aspaldiko esaldi bat esatekotan, joan beharko genuke Aristotelesen ganaino, eta esan beharko genuke izaki politikoa garela. Gizarteko kide izatea da beste edozerren aurretik daukena personak. Azkenean, nolabait esateko laikotasunez, esango genuke gorputza ematen digutela gurasoek, aitak eta amak, baina arima soziala, hizkuntzarekin batera ematen digu gizarteak. Gizarteko kideak gara, beste edozer baino gehiago, eta gizarteari zor gatzaizkio, ni gizarteari zor natzaio, eta gizarteak daukan erekin aginte bat bezala. Natura zaintzen dugu? Zoritxarrez ez. Eta hori da, zoritxarrez gutxiegi. Eta hori da, ondorekoei utzi behar diegun ondare nagusia. Naturan bizi gara, natura da gure aberastasun handiena, bakarra, sakonena, eta naturan ez dagoen guzia ez da aberastasuna, horregatik esaten dut, zertarako liguke, balioko liguke urreak elikadurarik gabe, ezta? Nik uste dut ondorekoekin izan behar dugula gure elkartasunik handiena, eta ondorekoekin elkartasuna izateko natura zaindu beharko genuke beste edozeren gainetik hori delako baita ere gure arbasoengandik jasotako lurra da jasotako ondasunik handiena. Bidaiatzea gustoko duzu, eta horrela bale bada nora joan zara, ze bidai duzu gustoko, edo nora gustatuko litzaizuke? Egin ditut behar baino askoz ere bidai gutxiago, eta behar bada zerbaitetaz damutuko banintzake, gutxiegi bidaiatu izanaz damutuko nintzateke. Gauza gehiagitan murgilduta edo sartuta ikusi dut beti nire burua, baina hori akats bata, hori hutsegite bata. Nora alde guzietara, joan naizen toki guzietara, gero itzultzeko aierrak edo itzultzeko gogoak itzuli izan du naiz. Joaten baldin naiz Erromara, itzuli nahi nuke berriro, edo Londresera itzuli nahi nuke berriro. Baina aukeran jarri ezkero, eta nik ikusten ditut izadiko, naturako hainbeste eta hainbeste telebistetan da ematen dituzten reportaiak, ezta? Baina hiriak gustatzen zaizkit. Hiri asko ditut ikusi gabeak, eta hiri batera joaten naizenean, Sevillara dela, edo Madrilera dela, edo Barcelonara dela. Barcelonan beti sentitu naiz europeartasunez betea, horiek ditut gogokoena. Eta egun bateko ateraldi batean, ze aukeratuko zenuke? Mendia ala hondartza? Agian mendia, bai. Egun bateko aterera bat egiteko oso gertu dagoen ezkero, eta beste batzuk ez nik egin berria duten ez gero, Arralarrera joango nintzateke, eta gero ondoren agian otordu eder bat egitera, Larraungo sagardotegiren batera. Iria edo herria pixkoa erranduzu, herria nahiago. Herria nahiago, baina iria iduritzen zait beti oso aberasgarria. Esate baterako Euskal Herrian dugun iria Bilbo da. Eta Bilbon ibiltzea, eta Bilbon gauzak ikustea, eta Bilbonan eta hemen sartu eta gauzak miatzea oso gogokoa zait, eta gauza bera beste maila batean, Gasteizen, Donostian edo Baionan, eta zer esanik ez Iruñan, ez da? Beti bilatzen dituzulako gainera, edo aurkitzen dituzulako, ezagutzen ez dituzuen gauzak. Hiriko bazterrak, hiriko inguruak oso gauza ederrak dira.
Mitozalea zara? Bai, mitoa uste dut gainera izugarrizko garrantzia duelako, hitzak balio duen bezala ideia bat adierazteko, mitoak balio dute askotan adierazpenei gorputz bat emateko. Zalantzarik gabe mitoak balio dute. Eta, bakarron bat aipatzerik? Mitoen munduan zer esanik ez, lehenago Aralar aipatu dudan ezkero mendia bezala, Aralarko erensu garena, hori oso polita da. Ez da hemengoa bakarrik, da mundu guzikoa, globala da, baina hori oso polita da. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, bizitokiak ematen ez duen bizipozik ez dago. Eta gehiago esango nuke, gu lehengo gizaldietatik hasita, arbasoen gandikan hasita, lo egiteko toki jakineko animaliakara, persona garenok, eta zalantzarik gabe bizipoza da horrera eramatea, lo egiten dugun toki horretara, norberaren kezkak eta asmoak eramatea da. Lasai eta ongi egoteko leku aproposa bat, toki aproposa bat. Norberaren etxea. Lasai egoteko eta bizipoza izateko egoera bat? Egoera bat, lagunekin bazkalondorea. Bazkalondorean egiten dira aitorpenak, egiten dira baita ere galdera zailenak, egiten dira norberak esateko zailtasunak dituen gauzen errelatoak, bazkalondorekoa izaten da beti gauza garrantzitsua, eta gure artean gainera horrek badu bere sena eta badu bere izatekoa, izanera. Irakurtzeko liburu bat? Hortan zain izango duzu, Horreinik egin beharko nuke nire azkeneko hauen propaganda ia saltzeko asmoa ematen dudan, ez da, baina begira, ikusi dut azkeneko urte hauetan, eta ez bakarrik aurten, Nafarroako euskal idazleen artean izugarrizko goraka da, eta liburu bat esan beharrean, esango nuke merezi duela Nafarroako euskal idazleen emaitza oparoa begiratzeak. Gu berrietarako opari bat egitekotan, ez bakarrik izen bat aipatuko nuke, edo beste, baina esango nuke Nafarri idazleetan euskarazko idazleak aukeratzeak merezi duela. Filme bat, pelikula bat? Ui ama, ez nago horretan oso eguneratua, eta behar bada, nik filmetan, atzo ikusten nuen, telebistan beste egiten ziren imintzio bat psikosiseri. Behar bada psikosis bat. Psikosis, bera. Hizkuntzaren inguruan, ze eboluzio ikusi duzu euskararena edo hizkuntzarena Nafarroan? Gogoan izaten baldin badugu, esate baterako aipatu berri dudan idazleen belaunaldi berri hau, eta gogoan izaten baldin badugu orain dela 40 urte, hemen zegoena aldaketa oso sakona da. Eta aldaketa gainera oso oparoa, oso zabala, oso ezberdina. Hizkuntzak aurrera egiteko aukera handiak ditu. Baina galdera hori egiten zaidanez gero, nik uste dut Nafarroan euskararen legea aldatu beharra dagoela aspaldi. Eta euskararen legea aldatzeak beharrezkoak ditu, behar bada, lehendabizi lehia ideologiko sakona. Hemen beti nahasi dira bi izen berdintsua daukaten gauzak, baina guztiz ezberdinak direnak. Soziolinguistika eta politika linguistikoa. Soziolinguistikan aztertzen da toki bakoitzean, gizartearen arlo bakoitzean, dauden
hiztunak edo erabiltzen dutenak hizkuntza hori eta ze mailatan erabiltzen duten beren ikerketan, beren idazkeran, beren irakurketan, beren ikasketetan, zertan erabiltzen duten, nola erabiltzen duten, zenbat diren, portzentaiak hori da soziolinguistika. Eta arlo horretan, izan daiteke, Nafarroan izatea, baita ere, zonaldeak batzuetan, 100-80 delako euskaraz dakiena, beste batzuetan 100-60 eta beste batzuetan 100-2. Baina, politikan, aztertzen dira eskubideak. Eta eskubidei dagokionez, nafar guztiok berdinak izan beharko genuke eta askatasuna eduki beharko genuke. Hemen egin da iruzur ikaragarri bat. Eta iruzurra da, esan nahi izatea, hizkuntza Nafarroa osoan, garai batean parlamentuak gehiengoz eskatu zuen bezala, ofiziala egiteak, inposaketa suposatzen duela. Eta hori gezurra da. Inposaketa da Nafar hizkuntzaren ofizialtasuna toki batzuetara mugatzea. Horrek ukatzen ditu askatasunak eta horrek nolabait esateko moztu egiten ditu ahalmenak. Baina politika linguistikoak berezkoa du toki guztian, eremu guztian, ofizialtasuna eraikitzea, gero, herritarrek askatasuna izan dezaten. Hori ere beharrezkoa da. Baina zalantzarik gabe, arlo horretan, orain arte jakin izan ez duguna da, lehia ideologikoa egiten. Eta utzi dugu bi hoien arteko soziolinguistikaren eta politika linguistikoaren edo hizkuntza politikaren arteko nasketa horrek gorputza hartzezan, hori egiten utzi dugu, eta ez dugu jakin horreri itzulia ematen. Eta orduan ematen du egia dela gezur borobila den batek. Eta da, personek, herritarrek, aukera ez dauketen bitartean, alegia, denontzat ofizialtasuna ez dagoen bitartean, horrek ekartzen dituela inposizioak. Eta ez dela inposizioa guztiz kontrakoa. Asko dago egiteko, baina hori nahita nahi ez aldatu beharreko zerbait da, gainera guztiz atzerakoia da, beste komunitate guztietan ez dago lakorik, ez Valentzian, ez Araban, ez Inon, eta hemen dagoena da, navarrismoaren adulterazioak ekarri zuen falsukeria batengatik. Horrein ja, bizkoa zabaltzen naiz, nola gustatuko litzaitzuke ikustea mundua, hemen di 50 urtetara, zer aurre ikusten duzu? 50 urte, eta gu bizitz ikus dezagun? Bai, ez dut uste, ni ez naiz hemendikan 50 urtera begira egongo. Baina ordurako nahiko nukeena da izadian, naturan, eta naturaren errespetuan aurrera pauso handiak eman izanak egotea, demografiaren planifikazioan ere ausardiaz jokatzea eta horretaz gainera zer esango nuke eskubide sozial eta zibil guztiak, hizkuntza eskubideak barne, orokortuak izatea. Aldaketa ikaragarriak datoz, bata da langintzakoa. Lantegiak aldatzen ari dira, sakonki aldatzen ari dira, dena automatizatzen ari da gero eta gehiago, eta horrek ekarriko ditu aldaketa ikaragarriak. Horrek ez du esan nahi lanbide gutxiago izango denik. Autoak sortu zirenean, zaldiak azitzen, ferratzen eta zaintzen, zebiltzen guztiak lanik gabe gelditu ziren, edo asko behintzat. Horrek ez zuen lan gutxiago ekarri, baina aldaketak oso sakonak dira, eta komunikabideetan gaudenetik hasita, zalantzarik gabe ere bai, eta desafioak eta erronkak ere ikaragarriak dira. Baina aurrera aterako dira. Harremanak lantzeko era egokiak ikusten dituzu, herrietan, hirietan, gaur egun ematen direnak, eta pixko bat aurre ikusten aldirenak? Zalantzarik gabe askoz ere hobeak dira orain dela urte batzuek baino, eta orain persona batek
ezagutzen ditu eta harremantzen da milaka persona askorekin, eta garai batean hori ezinezkoa zen. Beraz, gizarteak aurrera egin du, aurrerapen horrek onura asko eman dizkio norbanakoari, baina baita ere arrisku batzuk ere bai. Eta horrek denak egoera askoz ere berdinagoa eta oparoagoa egiten du norbanakoarentzat, baina baita ere arrisku batzuk ekartzen ditu. Egoera askoz ere hobea da, oro har. Norekin aritzen da iketan Patxi Zabaleta? Norekin? Aritzen da iketan Patxi Zabaleta. Ikeka? Bai, iketan. Anaiarekin eta jende gutxirekin. Eta benetan ikeka edo itanoan aritzea mesedegarria da neurri askotan hizkuntzarentzat, baina ez da erresa hirietan, hain zuzen ere ikeka hitz egitea, itanoa erabiltzea, oso lotua dagoelako norberaren euskalkiarekin. Niri gertatzen zait, esate baterako telefonoz ari naizenean, jendea gainera nabaritzen du eta esaten dit, Leitzako norbaitekin ari zera, Leitzako erarari naizenean, ohartu gabe eta inolako aleginik egin gabe ateratzen zait. Beste batzuetan berriz, esaten diat, etzera Leitzeko inorekin ari, hain zuzen ere, euskara batuan edo beste modu honetan hitz egiten saiatzen naizelako, Leitzekoa ez baldin bada, nire jaioterrikoa ez baldin bada, nirekin hitz egiten ari dena. Eta aldatzen duzu, aldatzen duzu doinua agian iparraldeko batekin ari bazara ere? Ez, iparraldekoekin eta bizkaiakoekin eta egiten dut garai batean ferietan egiten zena. Zeren eta esaten dut euskara batuarekin aldatu dira herrietako hizkuntzak eta ferietan. Leitzakoak Tolosara joaten zirenean, ulertzen ziren oso ederki Gipuzkoakoekin, eta joaten baldin baziren Elizondora iparraldekoekin, eta ez zuten inolako zailtasunik izaten beren tratuak egiteko. Bueno, zer du Leitzak, hainbat jende erran daiteke, kakotx artean jarriko dugu, ospetsu edo gutienez aipatzen modukoak izan direnak izateko? Hori han Leitzan bertan esaten da urarena dela, baina hori da txantxa bat, hori da broma bat dudarik gabe. Bai, izan du da, halako jende batzuk kirolaren bitartez, deportearen bitartez atera dira, ezagutzera eman dute beren burua, eta gero baita ere harremanetan eta hizketan eta izugarrizko irudi ona eman izan dute, bagera baita ere idazle pila bat euskaraz liburuak idatzi ditugunak Leitzan, eta beti izan du da maila txiki hori, baina egia esan horrek poza ematen du, eta arrazoia zein den jakitea ura ez da, baina arrazoia zein den jakitea ez erresa. Bueno, eta azken galdera, zoriontsu izateko errezeta bat ematera osatzen zera? Ez, izan beharko luke norbera denarekin konformatzea. Baina beti nahi izaten dugu, asmoak izaten ditugu, grinaren bat edo beste ere izaten dugu, baina esango nuke norbera denarekin konformatzea. Baina baita ere asmoei eta grinei eta zer esango nuke, gogoei ezin zaie euko egin. Hoxe izan da dena, Patxi, mil esker, eskerrik asko zuei izateagatik, eta baita ere mil esker zuei jarraitzeagatik. Beste bat arte. Vale. Bueno, yo soy Armando Cuenca, concejal de Ecología Urbana y Movilidad Sostenible del Ayuntamiento de Pamplona, y además también soy concejal responsable del barrio de Chavacoiz, en concreto. Etxabakoitz Iruñako hego-mendebaldean kokaturiko auzoa da. Auzoaren itxura erabat aldatuko da hurrengo urteetan abiadura handiko trenaren Nafarroko korridorearen eraikuntzarekin batera. Etxe bizitza zahar eta fabriken tokia, etxe bizitza eta azpiegitura berriek hartuko dute. Las funciones, ¿no?, que desempeñamos.
Hay que decir que el modelo de concejales de barrio es un modelo un poco quizá heredado de la legislatura anterior de UPN y estamos, digamos, no hay unas funciones claras y definidas, ¿no?, de qué es lo que tiene que hacer cada uno. Lo que sirve a día de hoy es un poco cada concejal como una especie de recogida de información un poco de las necesidades que hay de cada barrio y tal, pero realmente no hay todavía una estructura muy clara sobre cómo hacerlo. ¿Qué es lo que vamos avanzando ya y que el año pasado sí que se hizo para mejorar un poco estas funciones? Los foros de barrio. Es decir, no tiene ningún sentido que los concejales recojan la información, digamos, del aire, de la nada, porque si no, generalmente lo que suele ocurrir es que los lobbies o la gente que tiene ya más contacto con el propio ayuntamiento es la que pone un poco sus intereses por delante, sino que hay un espacio 100% ciudadano al que tanto las asociaciones como cualquier individuo puede acercarse, ¿no? Y esos son los foros de barrio, que el año pasado se hizo una primera batida y que ahora este segundo año esperamos darle ya un ritmo, pues bueno, quizá trimestral o algo así. Con respecto al tiempo necesario para estas labores, en realidad es un tiempo que se resume en dos cuestiones, quizá un tiempo muy de oficina, ¿no?, de recoger esas ideas, que tampoco es que sea una barbaridad de tiempo, porque realmente en cada barrio, si tú vas, tienen muy claras cuáles son sus reivindicaciones en materia urbanística. En el caso de Chavacoiz es relativamente sencillo, ¿no? Es un barrio históricamente abandonado, por su propia situación geográfica, pues se encuentra desconectado del resto de la ciudad. Luego hay, bueno, determinados problemas de rehabilitación, etcétera. Es decir, hablas con los vecinos y tienen un listado muy claro de cuáles son esas demandas, que bueno, yo lo suelo llevar siempre cerca de mí, ¿no? Entonces, bueno, la otra parte del tiempo necesario sería relacionada con la participación en los foros de barrio, ¿no?, que exigen sobre todo, pues bueno, actitud de escucha, entiendo yo, que para eso no es una cuestión de tiempo, y luego trasladar esas reivindicaciones, esas demandas, sobre todo la mayor parte de ellas tienen que ver o bien con movilidad, pasos de peatones, riesgos en determinadas zonas de la ciudad, vehículos que pasan demasiado rápido, o con el área fundamentalmente de conservación urbana, la mayoría, no siempre. Entonces un poco trasladar eso hacia esas dos áreas, que en el caso de movilidad, como es la mía, pues bueno, hay una cierta facilidad ahí por esa coincidencia, ¿no? Bueno, pues ahora os comento un poquito quizá tanto mi conocimiento del barrio, la conformación urbanística y las infraestructuras y los servicios, ¿no? Mi conocimiento del barrio, por ser totalmente honesto, es escaso. Yo vivo en Pamplona hace un montón de tiempo, pero Chavacoiz no es un barrio por el que uno pase de manera casual, tienes que dirigirte hacia él. Yo lo primero que hice fue, así te lo digo, coger a un arquitecto que es amigo mío y que conoce bien el barrio, y me fui con Google Maps en el móvil y con este arquitecto que es amigo mío, en cuanto me enteré de que me iba a ser un poco mi responsabilidad ya en septiembre del año pasado, y me fui un poco al barrio a verlo, ¿no?, físicamente. Además, Chavacoiz es un barrio que tiene determinadas estructuras que son francamente impactantes, ¿no? Pues la Huntsman, que está por ahí, el Argal, que se ve desde lo alto, ¿no?, si vas por el paseo que hay en la parte de arriba más cerca de Barañáin, etcétera, ¿no? Una de las quejas que yo entiendo del barrio y de los servicios no es quizá no tanto la falta de servicios, sino quizá esa separación entre el arriba y abajo de Chavacoiz, que tiene una parte alta y una parte baja, y determinados servicios que están ubicados arriba, ¿no? Entonces eso, bueno, con el ascensor que ya está y con el nuevo que está ya terminado, yo creo que eso en parte, pues bueno, creo que da la satisfacción a esa demanda vecinal, que tenía su sentido, ¿no?, sobre todo para la gente mayor, que hay un par de cuestones ahí que tienen su aquel, ¿no? Con respecto a las necesidades fundamentales del barrio, nosotros nos reunimos en octubre, me parece, o en noviembre, hicimos este foro de barrio que comentaba antes y se recogieron un poco demandas. Estas demandas luego fueron filtradas por la asociación de vecinos y, como comentaba antes, no eran unas demandas muy novedosas, son las clásicas que lleva el barrio, ¿no?, que eran un poquito el acondicionado de Casas de Nuin, al lado del Nicasio Landa, un paso de cebra junto al grupo Urdanos, porque ahí hay un parque de juegos y que les parecía importante. Demandaban también un columpio normal al uso en los columpios que estaban ya instalados, el mantenimiento de la campa que hay junto a la Sociedad Deportiva Chavacoiz, porque a veces y otra más que hay, me parece, que a veces se incendia en primavera porque al no tener un mantenimiento adecuado, ¿no?, pues crece demasiado la hierba y genera un peligro, ¿no? Un par de bancos en el Paseo del Orz, el alumbrado del propio Paseo del Orz y el arreglo de las escaleras del apeadero que está junto a la avenida de Arostegui. Y junto a eso había varias demandas que eran más bien para la mancomunidad, pero que nosotros hemos asumido y estamos intentando gestionar, que era el cambio de sitio de varias marquesinas. Hay una especialmente, que es la que estamos trabajando ahora, que es la que está
al inicio de la avenida de Aróstegui, no recuerdo exactamente el nombre, y que generaba un triple problema, ¿no? Tanto para la subida y bajada de vecinos, pero sobre todo porque estaba pegado a uno de estos carriles bici pintados en la acera que se hicieron en su momento mal hechos, y hacía que los ciclistas pasaran muy cerca de un portal, ¿no? Entonces, bueno, ese es el más prioritario porque es verdad que ha generado más sustos que accidentes, pero era una molestia para esos vecinos y estamos en ello, trabajando con Mancomunidad justo en ello, ¿no? Aspectos positivos del barrio, ¿no? Los aspectos positivos del barrio los he ido descubriendo a lo largo, digamos, de este año, porque realmente no conocía el barrio, ¿no? Es un barrio que tiene un componente obrero fuerte, es decir, que en ese sentido nos recuerda, pues, a los barrios obreros en los que hemos vivido. Yo en concreto me siento bastante identificado porque yo crecí también y en mi adolescencia estuve viviendo al lado de las vías, ¿no? Como es en realidad de alguna manera Chavacoiz o la parte de Berriozar, que Berriozar no es un barrio, es pueblo, ¿no? Entonces esa sensación de barrio, digamos, del extrarradio, pues la conozco bien, ¿no? Y sé lo que significa esa falta, no tanto de infraestructura, pero sí sobre todo de conexión con el centro, ¿no? Y la movilidad es fundamental y que sea barata, ágil y rápida, en este caso a través del autobús, que sería lo interesante, ¿no? Y luego hay mucha sensación de pueblo, ¿no? En Chavacoiz, te lo dice la gente se conoce, y en ese sentido la gente se conoce y la gente se cuida, ¿no? Entonces, bueno, esas serían un poco las partes positivas del barrio. Pues los retos a corto plazo yo creo que eso más bien los tendrían que definir los vecinos, ¿no? Yo creo que las dos prioridades que yo recogía era, sobre todo, definir que el Ayuntamiento y sobre todo el Gobierno de Navarra también defina claramente qué va a pasar con el PESIS de Chavacoiz, que nosotros, y yo creo que el Ayuntamiento en ese sentido lo tenía relativamente claro, no queríamos hacer una operación, no hay ninguna intención de hacer una operación, un pelotazo urbanístico en el Chavacoiz como estaba planteado con el anterior Gobierno. Y entonces, bueno, en ese sentido los vecinos sí que pedían más información porque se les había prometido una serie de compensaciones económicas, etcétera, ¿no? Y por último, si existe un trabajo de colaboración entre el Ayuntamiento y las asociaciones de barrio. Sí que lo hay, lo que pasa es que hay que reconocer que no se hace fundamentalmente a través del concejal de barrio, ¿no? Y más en mi caso, que además soy concejal delegado, y no es mi única función estar pendiente del barrio, sino de la ciudad en su conjunto. Sí que se hace a través del área de participación, si hay una comunicación fluida y mi contacto directo lo tienen las asociaciones del barrio y en general en cualquier momento pueden ponerse en contacto conmigo cuando lo necesiten, ¿no? Yo creo que el recorrido más interesante, en el que se ve, digamos, la historia del barrio, incluso sus cicatrices que las tiene, es el paseo de arriba, por un lado, el paseo de la parte de arriba de Chavacoiz, en el que vas viendo un poco pues todas esos edificios que recuerdan a una historia bueno, cuando una ciudad como Pamplona y otras ciudades de nuestro entorno estaban industrializadas hasta en su corazón, ¿no? O sea, llegaba la industria más contaminante y se plantaba a poco menos de 1 kilómetro del centro de la ciudad, en este caso a 2, ¿no? Y cómo los vecinos han ido creando comunidad y creando tejido en torno bueno, a un barrio y a una realidad urbana que era francamente hostil, ¿no? En algunos momentos. Y luego, en ese mismo sentido, el paseo por el río del Orz tiene su gracia, y a mí personalmente me gusta luego volver por detrás, por donde están, conectas luego con el grupo urbano, no sé cómo se llama esa parte, que hay un montón de viviendas bastante antiguas de esa época, ¿no? Que prácticamente, yo creo que algunas de ellas que las construía la propia empresa, ¿no? Que alojaba ahí a los trabajadores. Y bueno, pues como yo he vivido también en casas como esa en mi pueblo, pues bueno, me genera una relación y un vínculo, ¿no? Quizás sí que habría que destacar una inversión de casi 300.000 euros, que si no recuerdo más, que se han hecho con respecto al patio del Colegio Nicasio Landa, que estaba bastante deteriorado y llevaba deteriorado bastante tiempo, y este año se ha arreglado, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que eso también forma parte, era una de las demandas vecinales, y además era muy visual, ¿no? Al pasar por ahí se veía que realmente el patio, pues bueno, era fácil tropezarse y caer, etcétera, ¿no? Entonces esperemos que con esta pequeña inversión pues se haya mejorado esa infraestructura, que no deja de ser un colegio, ¿no? Que tiene otros problemas que nos comentaban los vecinos, que era sobre todo el hecho de que están perdiendo alumnado, ¿no? Que se va o bien a la concertada o bien acaba yéndose a Barañáin, etcétera. Egunon ikusle guztioi, eta, bueno, ongi etorri Chavacoizera. Saiatuko naiz pixka bat aurkeztea
non gauden, bueno, lehenengo eta behin esango du nor naiz ni, ez? Ni naiz Xabier Urrutia, naiz kaleko hezitzailea, eta lan egiten dut Etxabakoi Bizik elkartean. Non gaude? Gaude Etxabakoizen. Etxabakoiz da Iruñako auzo txikiena, 5.000 biztanle propio ditu, eta bueno, baitu zonalde batzuk, ez? Eta 3 edo 4 zonalde nahiko ezberdinak, ez? Momentu honetan gaude grupo Urdanozen. Eta bueno, hemen bizi den jendea, bere garaietan, daukagu hemen lantegi bat, eta bere garaietan etorri ziren gehienok beste estatuko leku batzuetatik, batez ere Extremaduratik, Andaluziatik etorri ziren lantegira lan egitera. Hemengo etxeak nahiko txikiak dira, 50 metro karratu dituzte, orduan hemengo jendea da langilea, sencilla, eta beti egin ziren hemengo etxeak korrika ez, jendea sartzeko lantegian lan egiteko, orduan osoa sortu zen karentzia askorekin, eta hemengo jendea beti borrokatu ditu falta ziren zerbitzuak lortzeko. Eta orain hitz egingo dugu Etxabakoi Biziri buruz, ez? Etxabakoi Bizi da auzo elkarte bat, lan egiten dugula bai haurrak eta bai gaztekin batera, eta bere familiekin, ez? Eta zertarako, gure helburua da pixka bat, bere eskubideak defenditzea, ez? Haurren eta gazten eskubideak defenditzea, la Konbentzio del Niño jartzen duen moduan, eta horretarako ditugu proiektu sozioedukatibo bat, eta herramienta batzuk erabiltzen ditugu helburua lortzeko. Adibidez, egiten ditugu ekitaldi batzuk, ez? Helburu hori lortzeko. Baina gure helburua da bere autonomia, bere parte hartzea, bultzatzea, haiek, poliki-poliki, esartzen dira zirkuito soziokomunitario batean, ez? Ditugu loteka batzuk, eta han saiatzen gara asambleak egiten, haiek esateko zer nahi duten, nola egin nahi duten, noiz egin nahi duten, eta hori txikitatik saiatzen gara. Orduan llegatzen da adin bat, bere espazioak autonomia hartzen dutela, ludotekak eta gero gazte taldeak eta hori bere autonomia hartzen dute, eta haiek erabakitzen dute nola egingo duten, beti gaude hezitzaile batzuk haiekin, baina haiek erabakitzen dute, ez? Ikasturte honetan egingo dugu hau, oraintxe bertan aurreko asteburuan pasatu dira hemengo jaiak, eta haiek erabaki dute nola inplikatu nahi zuten jaietan, eta izan dituzte bilera pillo, gauz batzuk polita prestatu dituzte. Haientzat eta beste gaztentzat, ez? Auzoko gaztentzat. Eta hori da pixka gure helburua, gure elkartea gestionatzen du zerbizio publiko bat, ez? Eta udaletxerikin dauka kontratu bat, kontzertu, deitzen da, kontzertu bat, eta honen bidez gestionatzen dugu la prevención comunitaria, ez? Iruñan. Da, proiektu hauek egiten dira Iruñako auzo batzuetan, konkretuki 7 auzoetan, eta horrengo urtean sortzi, da modelo bat poliki-poliki, sortu zela Sanduzelainen, baina poliki-poliki joan da zabaltzen Iruña osora, eta momentu honetan Nafarroko leku batzuetan zabaltzen ari da gure modeloa, ez? Eta gure modeloa da auzo elkartetik, behetik, dena sortzen dira, eta jendea antolatzen ditu bere ekitaldiak, haientzat eta horrentzat eta hori. Elkartea sortu zen 2001an, gero 2003an uste du legalizatu ginen, baina sortu 2001an, orduan hemen auzoan egun batzuk, ez? Justo sortu zen, eta beste gazte elkartean zeuden, eta desagertzean zeuden, eta gu hartu genuen releboa, ez? Eta hori da pixka bat.
Ba, begira, elkartea da, auzo elkarte bat. Orduan, ba, bueno, auzotik eta auzoarentzat, ez? Da pizka gure filosofia, ez? Hori da, ez gara enpresa bat, beste lekuetan bezala joaten direla, etortzen direla herri batera, hartzen direla gestionatzen proiektu bat eta erabiltzen dute, ez? Con ánimo de lucro, gu gara sin ánimo de lucro, eta hori. Eta egiten duguna da, ba, auzotik eta auzoarentzat. Momentu honetan ez daki, baina, bueno, lehen komentatu dudan moduan, hau da oso txiki bat, eta biztanle gutxi ditu, Iruñan, 5.000 biztanle konkretuki, baina elkarte osoan izango gara 60 pertsona inguru. Zitzaile batzuk gara, oso gutxi, 3 edo 4, eta besteak dira, ba, bueno, auzoko jendea, haurrak, gazteak eta familiak. Bale, ba, pizka bat gure helburua lortzeko, guk egiten duguna da, deitzen diogu, zirkuito soziokomunitario bat, ez? Eta zertarako, ba, hori lehen komentatu da, autonomia eta parte hartzea bultzatzeko, ez? Eta egiten dugu, ba, egiten dugu zirkuito soziokomunitario bat txikitatik hasita, ba, ludoteka batzuk, ez? Adinen arabera, eta joaten dira pasatzen, adinen arabera, ludoteka batetik bestera, eta ludoteka bakoitzan lan egiten da gauza bat, adibidez txikiekin, ba, bueno, jazten da lan egiten, ba, asambladak, ez? Modu atsegin batean, jolasten eta hori, ba, bueno, batzuk hitz egiteko eta beste batzuk entzuteko, ba, hasteko horrela pizka bat, ez? Eta pentsatzeko haiek artean entzuteko zer nahi duten, ez egiteko guk nahi dugun haientzat, ez? Baizik eta egiteko haiekin batera. Orduan, joaten da pasatzen, ludotekatik adinen arabera, eta gero ja, ba, bueno, ba, adinen arabera, ba, bueno, joaten da bultzatzen, bai, autonomia eta parte hartzea. Gero ditugu gazte taldeak eta hori, ja, han ja daukate autonomia nahiko desente, haiek prestatzen dituzte bere kanpaldiak, haiek prestatzen dituzte bere jaietako ekintzak, auzoan egiteko ekintzak, eta, bueno, eta gero ailegatzen da momentu bat, erabaki behar dutela, gelditzen baldira elkartean, hezitzaile moduan, premonitora, deitzen diogu monitore, ba, bueno, horrela, haiek sartzen dira, ba, beheko ekitaldietan, ez? Osea, ludoteka txikiekin eta hori, orduan izten da zirkuito soziokomunitario hori. Pizka bat ematen dena da, ba, elkartasuna. Elkartasuna, auzokideen elkartasuna. Eta hori da, pizka bat, ba, baditugu baita ere, bueno, lan egiten dugu en la educación no formal, ez? Eskolatik kanpo, orduan ba, ditugu, deitzen diogu, etxeko laneko txokoa, ba, etortzen dira, daude, ba, zitzaile batzuekin, begirale batzuekin, modu atxekin batean, ez, eta nahiko gorra daia egotea egun guztia eskolan, ba, bueno, gu saiatzen gara egitea txoko atsegina eta etortzen dira, elkartzen dira lagunekin, egiten dira, edo ez, etxeko lanak, eta, bueno, hori da beste espazio bat, ez? Baina hor sortzen dira baitere nahiko gauza politak, eta batzuk laguntzen dute beste batzuei, eta horrela, ez? Jo, nik ez dakita honi badakit egiten, ez dakit zer. Eta hori da, elkartasuna sustatzen da horrela, bultzatzen da barkatu. Ba, ditugu baitere talde batzuk, kirolako talde batzuk, kasu honetan egiten dute fulbito, egiten dugu baita ere dantza txiki, zumbita, holako zerbait entzin diogu. Eta, bueno, hori da gune bat egiteko kirola ere bai, ez kompetitiboa, atsegina, farregarria, eta, bueno, eta gero, ba, egiten duguna hori da, gazteak eta aurrak eta hori, bai, ba, auzoan antolatzen diren gauzekin parte hartzea. Eta hori da gure helburua, ez? Parte hartzea, haiek txikitatia hasten dira parte hartzen ekitaldi askotan, eta gero geratzen dira, erabakitzen badute eta hori,
auzoko beste erakundetan, adibidez kultur koordinadorean, sartzen dira, 20 piko urte dituztenean, eta hori da pizka bat. Bueno, gure finantzaketa ez, guk eramaten dugu aurrera zerbitzu publiko bat, prebentzio komunitariako zerbitzu publiko bat. Orduan, hori eramateko daukagu kontzertu bat Iruñako udaletxearekin sinatuta, beste elkarte batzuekin, auzo elkarte batzuekin, ez? Eta gutxi gola bera, gure presupuesto da urtean zehar 120.000 euro, eta horrekin ordintzen da bai talde tekniko bat, itxelen talde bat, gara 3 pertsona eta gero badago beste bat begirele moduan eta hori. Eta beste aldetikan egiten ditugun ekitaldiak. Hori alde batetikan, hori izango da 90% gutxi gola edo gehiago. Eta gero egiten ditugu zozketak, ekitaldian apuntatxagatik kobratzen dugu prezio simboliko txiki bat, euro bat hilabetean zehar, egiteko ekitaldiak, eta ez ditugu diru zorra gehiagorik. Gure proiekta edo emetxa da ezberdintasuna dagoena, eta guk ikusten dugu adibidez gure gazteak, gure aurrak, gure familiak, beste hiriko familiekin konparatuz, ezberdintasuna ekonomika eta soziala dagoena, eta hori da kapitalismoaren eraginak, gure helburua da ezberdintasun hori aldugun neurrian kentzea, eta nola, eta metodologia elkartasunen bidez. Eta horretarako ditugu proiektu pilo bat martxan, adibidez, lehen komentatu dizuduna, egiten duguna da auzotik eta auzoarentzat. Orduan hori esan nahi du. Egin daitekeela elkartasuna potentziatzea, partizipazio bultzatzea, diru gutxiarekin, baina pertsonekin batera egiten dugu. Eta hori da, eta azken finean da, gizarte bat, pixka bat justagoa egitea, ez? Hori da. Begira, elkartea sortu zen, bere garaietan eta hori, gizarte zerbitzuetan zegoen ezitzaile batekin, ez? Elizarekin batera, eta gero zegoen Ijiton elkarte bat, Iruñako Ijiton elkarte bat, eta haiek artean elkartu ziren egiteko proiektu bat de prevención komunitaria. Eta gero urtean zehar eta hori joan da bere autonomia hartzen, orduan gaur egun elkartea bakarrik ibiltzen da, ez? Ez dago lotuta, ez da Elizarekin eta gazte elkarte horrekin, eta ez daude auzoan, eta gaur egun badauka deitzen diogu junta, baina ez da junta, da grupo dinamizador bat, eta hori gabiltzen du ze helburuak bete behar diren, eta hori urtean zehar lortzeko, eta nola egingo den, eta hori. Eta hor daude implikatuak familiak. Familia, batez ere ama asko, eta beti dira gehien sartzen direnak, ez? Eta, horrela, joan da aldatzen, baina, lehen polita zen eta orain polita da egiten dena. Lehen komentatu duen moduan, guk gaude, ni nahi zarren agian edo zarren tereko bat, ez? Gu gaude gazteki eta horrekin batera, orduan, gehieno dira, izango dira 90% elkartekoak, ez? Gero gaude ezitzaileak, kaleko ezitzaileak, garela 4, momentu honetan, barkatu, eta gero familiak, ez? Baina gehiena dira gazteak, gazteak eta horrak. Eta gero komentatu duan moduan, edo gelditzen dira elkartean, adin batekin, edo sartzen dira beste auzoko erakunde batzuetan lan egitera. Ez dakit, momentu honetan badaukagu beste Iruñako elkartekin lan egitean ari gara prebentzio komunitaria horrekin, gaztekin eta hori. Eta hori da, proiektu piloto bat, ez dela inoiz egin, eta egiten ari gara bai aurrekin,
eta gazteekin, eta ber nondik ateretzen da. Prebentzio komunitaria eta ikusteko bakoitza nola egiten dugun, parte hartzailea, nola ez dago ezer idatxita, hori da esperientzia piloto bat, eta ongi ateretzen bada, espero dezagu zabaldezala Nafarroa osoan gutxienez. Beste elkartekin, hori, komentatu duen moduan, momentu honetan, baditugu harreman estua, beste elkartea daude, Baitxantrean, Sandultzelain, Alde Zaharran, Mendillorrin, beste auzo batzuetan, ez? Milagrosan ere bai. Orduan, haiekin, hori, helburua printzipala da aurren eta gazteen eskubideak lantzea, ez? Orduan, hori ere egiteko, beti gara saiatzen eta ikusten, proiektua martxan jartzen, begiratu zer atera den ongi, zer ez ongi, eta zerekin jarraituko dugun horre. Adibidez, egiten ditugu kanpailak elkar, eta, hainbat ekitaliak ere bai, mendira jun, eta, hori suposatzen du, parte hartu behar dutela bere antolakuntzan eta hori ez. Eta baitugu este proiektu bat pentsatutak, eta poliki. Nik uste dut lan asko daukagula, ez? Iniziatiba asko sortzen dira, eta lan egiten baduzu gaztekin, hori da kristo potentzializatea, eta askotan, behar du, ez dakiz zer, plangintza bat, kurtsoko plangintza bat izatea gain, agian faltatzen zaiguna da pizkat planifikazioa, ez? Eta beti badukagu planifikazio bai, baina beti sortzen dira bidean, edo urtean zehar beste idei pillo, ekitaldi pillo, eta baitere egiten ditugu. Orduan, hori suposatzen du pizkat estresa, ez? Estresa baina merezi du, bestela ginateke ongo hemen. Nik uste dut, elkarte honetan, gero gara berdin, ez? Berdin da, nondik zatoz, nola den zure ez dakit, azalen kolorea, arraza, sozialki nola dira zure familia, hemen deno gara berdin. Eta nik uste dut, hori dela, eskolarekin batera integratzaile punto bat, auzoan, eta ikusten da, ez? Ikusten da hori gazteak denon berdin direla, txikitatik elkar daudela, eta hori, arraza, kolore, diruen aldetikan, gaietik aldetikan, eta hori. Gaude sare sozialetan, eta ez gaude sare sozial askoetan, ez? Baina begiratu dezakezue Facebook, etxagakoiz bizirik, ez? Hemen agertzen den moduan, etxagakoiz bizirik jarri, edo etxagakoiz.info. Han zabaltzen da pizka bat egiten dugun, edo bestela etor zaitezte onera, hemen gaude, grupo Ordauna zen, 7. zenbakian, galdetu gutaz, non dago elkartea, eta berehala esango dizute hor daude. Eta nahi duzuenean, erakutsiko dizugu zer egiten dugun, zuzenean. Historia alde batetik laburra da, esan gurot nirentzat 8 urte daroiat hemen, eta etxebakoitzeko historia izen zen Grupo Ordanoz inguruan egin zana, ez? Naiz da eskola egon aurretik, eta gero enpresa batzuk egon ziren Inkimaza, Ordanoz bera, eta beste batzuk hemen inguruan, ez? Etxe bakoitz hasieran izen zen etxe batzuk, etxe bakoitza, etxe bakarrak inguruan egon zirenak, baina poliki etorri zen jendea, oindala 50 urte, 60 urte, eta hasi ziren lanien Ordanozen eta inguruko fabriketan. Hori, gutxi gora.
kokapena badago parte beko partean, Iruñan, beko partean ez da egiten zelan ekialdean, eta, bueno, dago sartuta zulo baten, dago Etxebakoi zatituta, zati bat dago Etxebakoi norte, iparran, gero dago Biztabella, dago beste zati bat Barkos, behian, eta gero dago hau Urdanoz ingurua, eta kooperatibako beste etxe batzuk Urdanoz inguruan bere. Hala eta guztiz da lehengo etxeak Arrostegi kalean, Arrostegi bidaian, Zizurre aldera joaten dana, eta hor da beste etxe batzuk antzinakoak erdi botata dazena gehienak. Eta oin datorren pesiz gauza horrekin uste dugu botako direla lehengo etxe zaharrak. Bueno, Etxebakoiz gaur honetan jente asko etorri da kanpotik, kanpotarrak, eta jente asko erun artean joan direla beste kolegiotara, beste Barainen zelan dagoen hor ondoan, joan dira batzuk arabiarrak gehienak horra estudiatzera. Hemen kolegio badago nahiko handia, Nikasio Landa daukena izena. Nikasio Landa izen zen garai artean, a principio de siglo, esango dut, aristokrata bat egin zauena diru apur bat ipini zauena jartzeko kolegio hori. Eta kolegio hortan, gaur honetan, hasi dira apur bat gauzak ondatzen. Esate baterako, jolasteko tokia, zauen erdia portuta, jarri daue, hilibetean, nahiko diruaz, oingo gobernuarekin, 200.000 euro uste dut, zirela, eta jarri daue oso ongi mutikoentzako. Dana dela, hor 35 lagun mutiko dabitze estudiatzen. Uste dugu poliki-poliki zelan dazen gauzak pesisekoak eta jente asko bertakua hasi daia joaten Zizurrera edo beste leku bat etorri zaigu jendea kanpotarrak aktibatzen etxebizitzak. Eta orduen etorri dira gehienak umeekin. Eta ume horiek hasi dira sartzen nahi eskola infantiliakin edo nahi Nikasio Landa da. Eta orduan pentsatzen dugu, poliki-poliki, nahiz da oso poliki joaten dela gauzie, izango dela oso positiboa hausun dago. Jaiak izaten dira betik, 12 oktubre Pilarika egunetan. Eta nahiko ondo montatzen gara, zeratik jende asko izaten da jaia gertatzeko, jende gaztea egitzena, igual 20 lagun, baskaria gertatzeko, gutxi gora bera folklorea edo ekitaldiak, nahiko 3-4 egun egoten dira, aurten egon dira gehiago, zeratik jaia izan da, 12 oktubre izan da herrian, asteko herrian. Eta, jentea batzeko nahiko jai zoriontsuak izaten dira. Zeratik, etorten dira, lehen bizi izan dakuek Etxebakoitzen eta mantentzen dute bere etxeak edo bere laguntasunak edo bere lagunak ez. Eta kontatzen gara, 100 pertsona, 120 pertsona orten, da Juan San Ortean ere bai,
baskari baten, eta ambiente oso ona izaten da. Dana dela, euskeraletik asko zelan ez da neikien ondion, izaten dira, beste dantza batzuk naiz da euskerazkoak ere, Sevillanak aurten eduki dugu, edo ekartzen diren kanpoko talde batzuk, edo igitarnuak ere bai, eta hor, baina danok auzokoa izaten dira gehienak. Gehienak, ibiltzen direnak gauza horiekin. Eta, gutxi gora bera, ez da izaten diru asko emoten dauenak udaletxeak eta beste zerak, baina dana gala betik biltzen gara nahiko ondo, ez? Jendea laguntzen du nahiko ondo, txekuek, eta gero propaganda apur batekin, da beste apur bateaz lan asko gero betik urtetzen dago nahiko ondo jaixek. Eta jaixek politiak izaten dira. Joan zan ortean egun ziren udalatxeko zea banda, ordu izan zirien Txabakoi ziparran, eta orten izten digute karpa esate baterako doainik, eta gauza horiekin betik gutxi gora bera egiten dugu zera. Gutxi gora bera lana dagoz hemen infrastruktura oso gutxi dagoz. Zeratik esate baterako oinartien 3 taberna zegoen, oin 2 bakarrik gelditzen dira, aztien zier bat itxitea egoten da. Gero, jateko tokitxek bat bakarrik supermerkatu txiki bat dago, ogitegia beste bat txiki bat, arraindegia ez dago, bankorik ez dago, oinartien egon da kan gero izen zana, kan ostean egon zan zabalik beste urte bete bat, baina itxikia dago, da jentie igo beharra gora diruen bila. Eta fabrikak jentie banera joaten da inkin nazara, honek izan dagoena Zizurrera, Iruñara, eta bertan lan asko ez dago. Izituak egin dago bere lana, paleak eta erabiliz, txatarra erabiliz, eta olako gauzarekin bere bizimodua atatzen dago aurrera. Eta, lan aldetik gero dago Etxebakoi norte iparra askotan astu etxen gara berarekin, baina horria bizi da beste jente bat diru galdetik hobeagoa. Osea, hobeago da zenak ez. Eta hor txaletak eta bizimodu desberdina izaten da. Ia jentia badabil Volkswagenan edo beste lanetan, baina nahiko ondo. Gero Bazko zen edo Biztabilean jende zaharrago beste zati bada, jende zaharrago dago, eta hanbe hemen itxuran hemen gora berarekin berdintzua dira. Jente gutxiago eta bizidana gu ezela nahiko pobreak. Bere izen toponimikoa izen zen zati bat, Iruñakoa, Etxebakoitz berak izena izaten dau, oten zirela etxe batzuk Iruñan ondorioan. Eta beste gauzain bat, antzinakoa hemen leku polita da, leku isila, eta antzina, jentea hor bizizana, ni uste dute nahiko ondo bizizala ez, oindala uste. Baina, ni nire ustez importantiena da datorrena. Eta datorrena da plan bat, alde batetik daukagu
hor argaleko etxe bizitzak ez, toki bizitzak lehen izen zirenak fabrikak eta holan, erdia portuta da zenak, eta xau eta ondorio oso txarra daukina, eta gure asmoa da hori botatzea. Gure asmoa da ere bai hemen auzoan apur bat pesiza erabakitzea. Erabakitzea, zeatik pesiza jente asko dago eta izan da itxoitzen aber ze neurri hartzen duten etxearen buruz. Etxe bota edo ez bota, eta horregatik jente asko bertakuek kanporatu egin dira topatzen beste bizimodu bat lasaiagoa. Eta alderantziz etorri dira kanpotarrak etxe horiek bota egiten diren bitartean hor bizitzea da. Eta gero beste gauza bat dago. Horren inguruan dago tren de alta velocidad. Eta tren de alta velocidad hemen bertan dago proiektua egiteko, zera estazioa eta gauza horiek. Eta hori da noi eñartien, jentie dago itxoitzen eta zahartzen, eta gauzak zahartzen eta norbera zahartzen, ez? Eta, hor ze gertatzen da, udaletxetik bere lana egiten dago, baina ez dago euren eskuan hori erabaki hartzeko. Gaur rontan esaten dute, dagoela diru aldetik atzeratuta. Ez dagolako dirurik, edo ondion erabaki barei dagoela tren de altas prestaciones, edo alta velocidad izangoan, edo ez. Eta hori da, apur bat, gure helburua ez, esango dut, gure pentsakizuna, ze endiedan horreaz, tren de alta velocidad horrekin, gu gehienak hemen eboltzuan gaz kontrakoa tren de alta velocidad, bai nahi dugula tren bat, egiten dauena bere lana ez, baina ez tren bat sin saber a donde, ni cuando, ni cuantos, horrek danok. Eta hori da, apur bat etorkizuna hemengoa. Gero bestalde batetik, da kultura mailan nahi dugula gure inguruko jendea dago euskararen alde, eta gure dau lortu hori, baina poliki ja badabil jende bat bilatzen toki hori o bide hori, ez. Eta, gero eskolako goraberak, gure dago esan asko, zer itxendan hemen pezitzen horrekin eskola gehiago, komertzio gehiago, infrastruktura gehiago edo gutxi hau. Eta, poliki espadire gauza horiek egiten, jentea joan egiten da, alde egiten dago hemendik. Hemen gaude, Club de Jubilados aurrean, eta, gero eta txarto doi gauzi hemen jubilao leku honetan, zeatik gauza asko ez daukie euren eskutan, eta zabaltzen daue gainera taldetan bakarrik, eta bere bizimodua nahiko eskasa izaten da. Gure asmoa da, behintzat auzoan eduki dezala indar gehiago Club de Jubilados, gure gurasuak eta gure aitonak eta eduki dezatela bere leku eta bere tokia, neguan berotasuna edukitzeko,
eta gero bestalde batetik pentsatzen dugu ia ordu dela horako toki handi baten zelan jubilatu gero eta gutxiago diren guk egiteko beste aktibitate batzuk euren ondoan eta euren ondorean, ez? Eta, bueno, besterik gabe, hori da gutxi gora bera nahi duguna honendako. Ikusten dugunez, hemen gaz Etxebakoitzeko auzoan, hau da paseoa Etxebakoitz Iparrakoa, eta han ezkerrean dago zatituta Etxebakoitz lau zatian, han ezkerrean daukagu biztabidea, behian barkoz, eta gero daukagu Grupo Ordanoz, hor ezkerrean. Grupo Ordanoz, hirugarren tokia, eta gero daz etxe bizitzak hemen inguruan Etxebakoitzeri ematen diona izena. Ikusten dugu gora berak han eskumean doia denporaz pentsatuta daukate tren de alta velocidad jartzeko estazioa. Gero dago argal hor botatzeko zati bat, hor dago ondasun gutxi eta itxagu asko, eta hor daukate beste. Gero dago pezisa da estruktura bat dana aldatzeko auzoa. Eta Ikinasa fabrika hori horbe doie proiektu bat botatzeko edo aldeiteko hortik. Baina hori pezisa lortu arte ez die joango hortik. Gero daukagu hor Jazar eskola lehen izendakoa, Jazar jaso izen zana eskola, eta hor dagoz talde batzuk bere lanak erabiltzen. Eta gero hor behian daukagu ondoan Barkoz lehen esan duguna eta Biztabella goian. Eta oin arutza joango gara ikusten ja zabaldu duten ascensora berria. Hemen zaharra daukagu, zaharra indala urte pare bat indakoa, eta oin berri bat daukagu hor onartzeko Bellavista eta inguruko jendeak berutza joan bezala nahiko jente zaharra dagolako, eta osasun tokira jesteko zelan behian dagoen osasun tokia. Eta hori. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.